Euskal Autonomia Erkidegoko batxilergoko kurrikuluma aldatzea erabaki du Hezkuntza Sailak. Ondorioz, 2013-2014 ikasturtean erlijioa aukeratzen ez duten ikasleek irakasgai alternatiboa egin beharko dute. Azken erabaki honen aurrean, haserre agertu dira Euskal Eskola Publikoa gaur bihar plataforma osatzen duten EIGE, BIE eta Sarean elkarteak. 3 elkarte onartean argitaratu gendun Euskal Eskola Publikoa haratago dokumentua. Eta dokumentu horretan, hain zuzen, argi adierazten gendun. 3 gure konpromisoa laikotasunarekin besteak beste. Zergaitik eskatzen dugu hori? Alde batetik ikasleak banatzen dituelako sinismeren arabera. Bestalde baita ere, erlijioa aukeratzen ez duten ikasleak derrigortzen direlako aukeratu ez duten alternatiba bat egitera. Eta askotan ikastetxean egotea denbora galtzen. Aldaketa hauen bidez, estatu eta erkidegoetako araudiak auzitegi gorenaren sententzia bat betetzen ari direla salatu dute agerraldian, honen aurrean erabateko desadostasuna adieraziz. Erlijioa ikastetxeetatik kanpo landu beharreko gaia dela azpimarratu du gurasoen elkarteak. Baita ere uste dugulako, sinismen guztiak errespetatuz, familia guztienak eskola ez dela erlijioa emateko gunea. Uste dugulako badaudela beste gune aproposago batzuk erlijioa emateko. Uste dugu eskolan kurrikuluna eman behar dela eta erlijioa eskolatik kanpo eman behar dela. Gehitu du azken datuen arabera batxilergoko ikaslegoaren 2,7ak baino ez duela eskatu erlijioa eta honek ikasketa planean eman diren aldaketen inkoherentzia adierazten duela. Alternatiba ditu dioten erlijioaren ordezko irakasgaia emateko Hezkuntza Sailak 2 milioi euro inguru gorde beharko dituela salatu dute. Kontuan izan behar dugu, aurtengo Hezkuntza Saileko aurrekontuak 10% murrizketa bat daukala. Eta badira eskola publikoan hainbat behar eta hainbat erronka, eta uste dugu hau ez dela behar bat eskola publikoan. Ez dute ez familiek eskatzen, ez ikasleek eskatzen eta ez da ikastetxeek eskatzen. Halaber, Institutu Publikoetako zuzendarien elkarteak bere desadostasuna adierazi du erlijioko irakasleek beste irakasgai batzuk ematera gaitzearen aurrean. Bidegabea iruditzen zaigu beste ikasleekiko ez baitute sarbide prozesu berbera egiten. Eta gaur egun ordezkapen zerrendan lortzen ari garen postua edo posizioa da erlijioa emateagatik garai batean apezpikuntzak aukeratu zituelako. Eskola kontseiluetan hartzen diren erabakiak errespetatzeko eskaria egin dute bukatzeko eta erlijioaren alternatibaren ordez gastua bestelako arlo batzuetan lehenestea exijitu dute. Egungo gizarteak eskola publiko laikoa eskatzen duela ohartarazi dute plataformatik.